Irlandako eta Maltako ikasle eta irakasleak izango ditugu gure ikastetxean eta gure herrian Erasmus programan parte hartzen dugulako. Zenbait ekintza ezberdinak egingo ditugu, batez ere euskal kulturarekin erlazionatuta daudenak. Astebete egongo dira, etorri ziren batzuk larun batean, beste batzuk igandean, eta tamalez datorren larun batean jan egingo dira. Nahiko urduri geunden, gure lehenengo aldia delako, baina ja badugu eskarmentu txiki bat, gu ere Finlandian eta Irlandan egon garenez, eta gutxi gora bera ikusi genuen nola moldatzen den eta nola zijoan dena. Orduan primeran, eta hauek ere harremanetan egon dira, Skypeen bidez, orduan elkar ezagutzen zuten, orduan asko errazagoa izan da. Programa bat Erasmus, baina hori ikastetxeei bideratuta. Guaz ginen orain dela 2 urte eta 2 urteko iraupena dauka, eta bertan zenbait herrialde egiten dugu lan elkarrekin proiektu batean. Eta gure komuneko edo gure ezaugarria da bigarren hizkuntza bat dugula eta kultura oso lotuta gure hizkuntzara. Proiektuaren helburua hori da. Hizkuntza gutxitu horiek nolabait ezagutaraztea. Eta hau guztia posible da irakasleon lana itzela izan delako, baita familien implikazioa ere nabarmen du nahi dugu pilo bat, eta jei esker ere hau posiblea da. Eta gero hori Erasmus Plusek eskaintzen digune aukera. Azkenean proiektu hau da familientzat ez du kosterik, da guztiz doainik, subentzioa ematen digute lanean egiteko, orduan azkenean da esperientzia super inklusiboa, edonor parte hartu dezake.